Lucia, esan dugu, ezta? Ekainak 3, Donostian, Kursal aretoan, In the Still of the Night ikuskizuna estreinatuko duzu. Dantzari batek, dizdira gehiago egiten du gauaren baretasun horretan? Pentsatzen dut, gauaren baretasunean gehiago ikusten dira emozioak edo istorio bat hobeto aldezu kontatu, ez? Eta guretzako beti izan da oso garrantzitsua istorioa kontatzea. Gaur egun ez da horren beste egiten, pixka bat dantza abstraktuago bihurtu da, eta guri gustatzen zaigu zerbait sortzea, gure emozioak sortzen ditunak eta baita ere jendeari horiek eskaintzea. Eta kasu honetan, hau da gure bigarren lana batera, lehenengoa Forlandia izan zen hori konfinamenduan egin gendun, eta hau hala ere pandemiaren barruan ere sortu genuen, etzen erresa, horregatik bakarrekan gu biok gaude eszenatokian, zeren eta oso zaila zen dena antolatzea. Kasu honetan In the Still of the Nighten daukagu pelikulan, filman gure atzean beste dantzari batzuk, baina hori ere oso zaila izan zen, gu behaiekin sortu genduen estudioan, behaiekin landu genduen, eta gero filmatzeko momentuan ez ziguten ez da batera egoten, zeren eta bi burbuia ezberdinak ginen, eta 6 metroko separazioa eskatu ziguten, orduan dena oso zaila zen. Baina hala ere geneukan historio bat kontatzeko gogua, eta da bikote baten historioa. Nahi genduen baita ere, hau kontatzea modo ezberdin batean, ez? Baletean beti gauzak oso narratiboak dira, hasieratik bukaerara. Eta guri gustatzegu pelikula, film batean nola kontatzen diren gauza. Batzutan joaten zera aurretik atzera, antzinera, etorkizunera. Eta dantzan ez da erresa zen, eta ez daukazu pelikuletan bezala zenbakia urtearena, ez? Kontatzeko. Orduan egin genduen, historia kontatu genduen, 2 plataforma ezberdinetan, eszenatokian gertatzen da gaur egun gertatzen dena, eta gero pantailan, aintzinan gertatu zena gau batean. Flashback modukoak egiten duzue. Flashback modukoak. Eta hori egiteko musikak ere ezberdintu egin genituen, ez? Eszenatokian garaikideko musika dira, Philip Glass, Mars Richter, eta pantailan dauzkago aintzineko 60 urteko musikak. Eta dira musikak oso ezagunak, baita ere nahi gabe aintzinera ematen zaituztenak, guk oraindik gazteak gera musika horientzako, baina gure gurasoi eta ematen diote beste garai batera, dantzatu zuten garaian, eta berehala ipintzen zaitu beste egun batean aintzinean. Ez dago egun zehatz bat, baina nahi genduen horrekin jolastu ikusteko ez dela momentu berdinean gertatzen. Eta flashback horien bitartez, azten gira pixkanaka ezagutzen ze gertatzen zaio bikote honi. Bikote horri. Bueno, bikotea Matthew Goldinekin batera, izango zara dantzan, eta aipatu duzu ez da, garai bateko istorioak, garai bateko kontuak, pelikula klasikoetara joango omen gara atzera. Hori da, eta gainera guri gustatzen zaigu, pelikula gustatzen zaizkigu, musikak, guretzako oso garrantzitsua musika. Musikak inspiratu egiten zaitu eta baita ere egiten zaitu momentu batera eman edo momentu bat gogoratu zure bizitzan. Eta hori nahi genduen, pixka bat leno kontatzen ziren bezala kontatzea historio bat, eta baita ere harritzea pixka bat, ez? Baletan normalean ez daukazu momento, harritzen zaitu momento bat. Izenarekin badakizu ondo bukatuko den edo gaizki bukatuko den. Hori beti gertatzen da. Eta nahi genduen hori erdiraka alde arte jendeak ez daki benetan ze gertatzen zaio bikote honei. Eta hori nahi genduen momento batea iristera jendeak esaten hori ez noan pentsatzen. Sorpresa hori ere izango da, beraz. Musikak, aipatu diguzu, pisu handia izango duzuen ikuskizunean, 40, 60 hamarkada arteko musika izango da. Musika oso klasikoak dira, orain entzuten ari gara hemen batzuk. Zuri zer pizten dizu barruan musika horrek? Dantza egiteko gogua. Benetan, ni gainare daukat, sortea daukat, egunero emanaldia egiten dugu ikuskizun bakoitzean, nik irudi horiek ikusten ditut, eta egia esan, dantza egiteko gogoa ematen dizkit. Musika horiek nik ezagutzen ditut momentuan atera zirenean ez, baina pelikula oso ezagunak ematen dituzte musika horiek, eta ni txikian nintzenean pelikula horiek niretzako zoragarria ziren. Orduan, momentu horiek ematen dizkate niretzako emozio batzuk eta pentsatzen jendearentzako ere bai. Ekainaren 3 izango da, In the Still of the Night, Kursalen, eta guk irudia ditugu. Jendea oraindik konbentzitu ez baldin bada, are gehiago konbentzitzeko begira.
ze polita, Pelikula bat ematen du, bai? Den antineon, bai. Ze doktore, ze fina. Horiedanak irudetan ikusten diren zatiak dira, eta lan asko egin duen estilismoa oso garrantzitsua zen. Horretarako Ford Mustang, 79ko Ford Mustang bat aurkitzea ez zen erraza izan, baina aurkitu genuen, eta oso garrantzitsua zen momentu horretan beste denbora batera jendea ematea. Eta ikusten da, Lucia, historio bat kontatzeko ez direla derrigorrezkoak hitzak, ez? Ze indarrez kontatzen duzuen ze mugimendu, ze sentimenduak nola adierazten dituzuen mugimendu eta datza. Hori da gure mundua, dantza mundua, emozioak zu kontatu behar dituzu, baina beste modu batean. Gainaren niri hori gustatu zait beti. Gustatu zaizkit beti rola handiak egitea, eta rol horietan emozio pila bat ezberdinak edukitzea eta horiek aurkeztea. Eta ez dauzkazu hitzarik, eta batzutan bakarrikan zaude askotan, eta niretzako hori zegoen erronkaren onena zen. Ikuskizuna badago, badugu, ekainaren 3an kursalen ikuskizun hori ikusteko. Ze somatzen duzu inguruan, harrera nolako ari da izaten? Niretzako beti da oso berezia hemen dantzatzea. Etxean dantzatzea ez dut hori ezer besterekin aldatuko. Izugarrizko antzokia handietan dantzatu dut bere bizitzan, ezagunak, onenak, baina etxean dantzatzea zure jendarentzako, zure familiarentzako, eta nire lana hemen aurkeztea hori dagoenen onenetako da. Bueno, beti saiatzen zara, ez da? Oneren zetortzen eta hemen geldialdiak egiten, ez da? Eta beti saiatzen, ni hemen Zumaian bizi da naiz orain, eta niretzako ni beti pentsatzen dut oso gaztea joan nintzen, 14 urtekin ja joan nintzen Zumaitikan, eta horregaitikan, oraindikan gehiago naiz Zumaiarra. Askotan zerbait faltan bota behar duzu balioa emateko, benetan. Eta ni beti Zumaiarra izango naiz, eta izan naiz, eta beti saiatzen naiz hemengo kulturarekin bat egitea, eta elkarlanak egitea beste artisterekin, eta baita ere ni inspirazioa hartzen dut beste jendarekin, eta baita ere motivazioa ematen dit, eta gogoak beste gauzak egiteko, eta hemen etxea da. Eta motivazioa aipatu duzularik, sariek ere ematen dute motivazio bat aurrera egiteko noski. Max sariak adibidez, hori ere jaso duzulako, nola hartu duzu sari hori? Egia esan behar dut, sari horrek emozio asko eman zidan. Nik sariak hartu ditut batzuk, gaztean nintzanetikan, eta izan dira nire bideagaitik, nire lanagaitik, eta beti izan dira garrantzitsuak. Baina zere hau izan zen berezia zen, eta da pixka bat, zuri sari bat eman arren, zure seme edo alaba bat ematea. Eta In the Still of the Night guretzako da gure ume bat bezala, ez? Zuk lan bat egiten duzunean, ez da, konpainia batean ematen dizute rol handi bat. Eta izugarrizko balet edar bat dantzatzeko. Zure lana da hori ondo dantzatzea. Kasu honetan, lehenengo ideiatikan gu sortu dugu. Guk egin dugu lan hori estenatokea joteko lan guztia. Orduan ja, lan hori maite duzu estenatokea iritsi baino lehenago. Eta zuretzako berezia da, detaile bakoitza, erabaki bakoitza, dana da zure responsabilitatea, baina baita ere gero plazer asko handiago da. Eta horrelako lan bati sari bat ematea, hori ja ezin dezu konparatu. Lana esan duzu, zenbat denborako lana dago ikuskizun honen atzean? Lana beti dago asko, batez ere gu momentu horretan, momentu zailak ziren. Guk estrenatuz genuen Forlandia irailak 2020, eta genuzkan emanaldiak Forlandiakin, eta azaroan berriz antzokiak itxi egin ziren Alemanian. Eta gu geneukan ja ideia, In the Still of the Night-eko ideia, Forlandia estrenatu baino leheno, ja ideia geneukan buruan. Eta dena itxi zutenean, esan gendu, hasiko gera hurrengoarekin. Orduan hasi ginean, hau sortzen, alde berdinean, Espainian hasi ginean jira egiten Forlandiarekin, orduan aurkitzen genduen momentuak gauzak sortzeko, filmatzeko, antolatzeko, dantzariarekin lan egiteko, eta azkenean azkar egin genuen, zeten estrenoa egin genuen urrian 2021, eta hori dantza munduan azkar. Nahiko azkar da.